Duela asko, hemendik oso urrun bizi ginen. Herrialdeak 3 urte zeramatzan gerran. Bartzelonatik lehenbailen atera behar dugu. Eta nora joango zara? Frantziara. Aita! Aitak leku segurua bilatzen zuen biontzat. Baina Kolluren zori gaitza genuen zain. Agintariek hiria hartuta zeukaten. Ez ziguten aukerarik eman. Laster Europa ez da leku segurua izango. Entzun dudanez, olerkari txilear bat Parisko bulegoetatik Espainiarrak txilera eramatea antolatzen ari dira. Lagunduko zaituztete. Kaixo! Nire aitarekin nator, olerkari batek paradisura eramango gaituen ikusiko dugu. Urte askotarako Julian Dereñoa. Ni Pablo Neruda naiz. Txilen oso zoriontxoak izan zaitezen opa dizuet. Enuen inoiz horren gauza handirik ikusi. Winnipeg, 90 bidaiari eramateko diseinatutako zamaontzia zen. Baina azkenean, 2500 izan ginen. Itxasoratzen ari den hori, zure lan onena izan liteke. Kritikak nire poesia guztia ezabatu dezala nahi badu. Baina une hau ezin izango du inork ezabatu. Inork ez zekien atzean utzi zutenera bueltatu ahal izango ote ziren. Aurrera begiratzea besterik ez zegoen. Winnipeg, itxaropenaren ontzia. Eusko Jaurlaritza, Euskadi berria.